Tartien, beste gertaera dela, hain justu azketiko dalak, beste hainbat udalan antzera, Carlos Urquijo Espainiako gobernu ordezkarien errekerimentu bat jaso dula, eta azkenean errekerimentu horri ere erantzuteko beharra sortu dela, edo nahi ez. Egile da, hainbat udal, konkretuki, udal ordenantza bat atera zuela, kontratazio irizpideen artean, Azpeitiko udalak egintzun gauza bakarra programa hor da atxikitu, eman gabe udal ordenantza hori garatu gabe, baino jaso dugu baita ere errekerimendu, ez? Eta uste dugu, Urquijo Bidarauteko errekerimendu horren helburu dela, azkenin euskararen normalizazioen kontrako, euskararen normalizazioen hartzen den neurrien kontra egitie edo euskararen kontrako eraso bat izitie. Uste dugu, baita ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aspalditik herritarrak badutela eskubidea administrazioekin euskeraz egiteko, Euskadiko erkidegun eskubide hori bi hizkuntza ofizialak ibiltzeko eta edukitzeko eskubidea da, legez da hona eskubidea, 32 urteko lege batek esartzen dulako, euskararen legi deitzuna, uste 1982 dela, eta lege hori azkenin aurrea eta aplikazio praktika bat eman batzarola. Uste du, realidadiek, argitar irakustu dular, beste realidaden aurrein daola, eta askotan, administrazioekin, gazteleraz bakarrik egin behar deula. Nik uste, udaletxe bedanak, salauta izan den udaletxe guztiak, azkenin, egiten nahi denen gauzen bakarra dela eskubide hori praktika ematie, eta horren alegin utze dela hori, eta azkenin kontratazioen euskararen ezagutza derrigortuz, uste du, azkenin lege hori betetzi besterik ez dela. Hau da, derrigortute, baina ez da bermatuko euskaldunen hizkuntza eskubideek errespetatzea. Derrigortasune derrigorra da, bestela euskeraz, realidad praktiko emoteko, ez dela egin. Eta, hain zuzen, nik uste, erabaki horren aurka egiten duna, horrek asarratzen du Espainiako gobernuen, eta horretik salaitu 37 udal konkretuki eta horien artean Azpeitiko. Baina eske hau, azkenin herritarren hizkuntza eskubiderik ez ezik, holako sinpli da, legi betetze utze da. Euskararen lege hori betetze utze da. Horretik uste dugu, bakarrik ezin gela gelditu, eta denen artean erantzun behar diola eraso horrei, eta euskararen kontrako eraso horrei bat egin erantzutzi oso garrantzitu dela, eta orduan Azpeitiko udalak bat egiteu euskararen kontseiluek datorren asteazkenako apirilik 9 deitu duen konzentrazioen parte hartzea. Herritarrei deien usatzeo, udal ordezkariek ere parte hartuko. Azkenean Azpeitiko udalak euskara sustatzeko duen konpromiso berretsi nahi du, eta uste dugu hartuteko bide hauek, azkenean hauek jorratzen hasi din bide hauek, eta gidin geldu dira, azkenean bintzat errekerimenturik jaso alako eta guzti biladana aurrera pausoa dela, eta horretik salatzen, apartatuko dugu, apirile 9 euskararen kontseiluak deituta asteazkenean konzentrazio